Kaixo, zute zait, bai, ongi etorri, crossover jaialdiaren 9. ediziora, Gipuzkoako Foru Aldundiaren Kultura Departamentua antolatzen duen jaialdia da, Kultur Factoryrekin batera, eta gogorarazi gaur hasten dela jaialdi hau, baina larun bata bitarte, programa anitza eta zabala daukazuela, webunean daukazue informazio guztia eskuragarri. Kasu honetan, Klaketa podcastaren aterkipean antolatu dugun, solasaldi oso berezia izango dugu gaurkoan, luxuzko bi gonbidatuekin, pertsonalki eta profesionalki gaina ilusio berezia egiten didan tarte bat izango da. Klaketa podcasta gogorazi, WOW plataforman ez dut aipatu, baina momentu honetan jende desente dago hemen, baina zuzenean ematen ari gara baitaren WOW plataformaren bidez, EITB-ko WOW plataforman, orduan, aukera baldin bakozu hemen ere, keinu txiki hori. Esaten nahi nintzen, gaurko klaketaren aterkipean antolatu dugun solasaldi bikoitzau, elkarrizketa solasaldi bikoitzau ilusio berezia egiten didala. Lehenengo gonbidatuarekin hasiko gara, gero emango diogu paso bigarrengoari. Azpeitian jaioa, gaztetatik hasi zen antzerkia lanean, Antxieta antzerki taldean, eta 12 urte zituela parte hartu zuelen aldiz antzeslan batean. Ordutik interpretazioaren munduan hainbat arlotan aritu da, antzerkian, telebistan, zineman. Bere ibilbidean telebistako programetako gidoiak ere idatzi ditu, besteak beste. Gelditu dira hor. Hemen zuetako askok ezagutzen dezuen Guazemank, Sorginen Laratza, Brinkola, Martin. Urteetan zehar hainbat proiektutan parte hartu ondoren, 2014ean, hau nik jarri dizut, mugarria, baina Loreak esainatu zuen, bere ibilbidean, nik uste orain argituko digu, funtsezko lana izan zena. Baina egia da, agian Euskal Herriko mugetatik kanpo, bere ibilbideak inflexio puntu berri bat izan bazuen 2024ean izan zela, ziurrenik Kerer telesailari esker iritsi zen hori. Eta ordutik, ikusentzuleen eta kritikaren arreta bereganatu ditu, erakusleio mediatikoan kokatu da, eta sari eta laudorio ugari jaso dituzu, Nagore Aramuru, ongi etorri. Eskerrik asko, mila esker, gonbidapenagatik. Mila esker zuri, esaten nuen hasieran, ilusio berezia egiten didala, zurekin kasu honetan kontatzeagatik, eta eskertzen dizut benetan tarte hau hartzeagatik. Aipatu dut, hasieran, urte hauetan egin dituzun gauzen artean, hor egon dira antzerkia, zinema, telebista, hainbat izenburu. Horietatik, zer ematen dizu, edo zer eskatzen dizu gehiago? Baki galdera oso orokorra dela, eta nahiko tipikoa, zinema, antzerkia, telebista agian, antzerkia azken urteotan pixka bat gutxiago. Bai, ibilbidea antzerki asko egiten hasi nun, gero telebistan pasanitun urte desente, eta gero, eta azken urtetan zinean ibili naiz. Gehiago eskatu, ez nuke jakingo esaten, ni adibidez oain zinean oso eroso nau. Entrenamentu hartu dut eta eroso nago egiteko modu horrekin. Entrenamentua, errodajei dagokionez, pertsonaiak ere orokorrean. Bai, entrenamentua eginak ematen dizulako hori. Azkenean ez da erraixa zinean sesio askoren ondoren hartzen dezu lasaitasuna eta ikasten dezu ofizioa, hori hola da. Nik aukera aukidet eta hor lasai nago, eroso nago, bai. Murgilduko gehiak aipatu ditugun mugarri horietan edo. Baina gidoilari lan aipatu dut, gidoilari lanetan ere aritu zen. Ez dakit gidoilaritzaren arro hori oraindik barruan daukazun. Bueltatuko zinatekeen gidoilari lanetara, ez dakit noiz pentsatu duzu. Aspaldi utzita aukidet, nik sasi gidoilaria naiz, ze izan zan guztia antzesten jarraitu nahi nolako, edo gaztetan hasi nintzen ere lehengo gidoia izan zan, eretzako paperik etzegon momentu batean, hurrengo obranik idatzeko eta hola sinitzen. Da gero sartu nun hor muturra, hemen etzegon baita eskola eta industria handirik, orduan telebistan eta gidoiak egiten hasi nintzen, antzezpenetik ezagutzen nolako gero nola egiten zan hori, ezta? Hortik hasi nintzen. Eta gehiago izan zen beharra eta ikastego gogua. Orduan, gidoilari moduen nahiko kaskar. Gidoia gehiago antzezleen ikuspuntutik, ez? Bai, noski, ni hortik nator. Orduan, nire idazteko modua hortik da. Historiak beti normalean dialogotan demorazko pasatzen dut. Kasualidadea baina ETB-en emango duten, primenaren imaginatzen dut, superra telesaila ari dira grabatzen, Azpeitian grabatu dute, ondo ezagutzen duzun herria.
eta justu egon nintzen Alkain Iker Galartza eta Itziber Garmendiarekin, eta beraiek ere egon dira gidoilari moduan. Eta justu berdina esaten zidaten, ez? Azkenan, desberdina dela, ez dakit hobea edo txarragoa, baina norberaren gidoiak idaztea, eta gero hori antzestea, eta kamera aurrean defendatzea baduela beste xarma bat, ez? Justu berdina aipatzen zidaten. Bai, hortik da. Antzesleak hasten dianean gidoiak idazten nik uste behintzat gero ikasi dezakezu, eta beste esparru batzuk jorratu, baina hortik hastentzea. Hori da zure motorra. Neri ala izan zen. Euskerazko telesailak, euskal telesailak, egia da oroar, zinema, iazkoa sekulako usta hitza egokiena den, loraldia ere ez dakit egokiena den, baina sekulako pelikulak izan ditugu. Aurten ere, pantalla txikian izango ditugu, nik uste azken urteotan egondako ustarik potolona izango dela, hor ditugu, asteazkenan egon da Tamara Tamara, Piztiak, Argigorriak eszenatu da, baina atzerago jo nahiko nuke, oraindik eta atzerago, segia da orain plataforma handiak edo ezagutzen ari zarela, edo, pixkat, zinema egiteko beste modu handiago bat, nolakoa zen lan egiteko modua, Jaunda Jabe, Brinkola, Martin, eta tankerako telesailetan, pixkat alderatuta orain, gaur egungo Nagore Aranbururen begietatik, eta orain ezagutzen duzula gaur egungo lan egiteko modua, nola konparatzen dituzu bi errealidade horiek? Nola zen lan egiteko modua? Oso etxekoa, artisautza. Artisautza. Bai, nik uste hori dela desberdintasun handiena. Hasi berriak ginen oso, nik uste gure aurreko generazioa hasi zen, eta han ikusten dut norbait egiten zuen gure horretik telebista iztea horti dabil. Eta haiek ikusi izan ditut nik hori, gidoiak egiten jantzitegira jun da, bantzerkitik zetorren jendia pixkat ura audiovisualea pasatzen. Niri txinitzaneako profesionalizatuagoa zegoen asuntoa, baina indik oso hasi berria zan dana. Oso etxekoa. Hori hasierak, orduan familia giroan baina ez dituzu garaiurak imaginatzen ez diala azte. Ez, baina nola nire hasierak izan zean, orduan niretzako zan eskola, kriston aukera, ze orduan ez zara inbeste egiten. Horregoteak sorte handia zan, ikasteko aukera eta gero pentsa, bai. Hori, oin Jose Ramon zean Maspalomasen ikusita, baina nigo goratzen naiz Janta Jaben lehenengo ensaioa, bere haiekin nik etxean ikusten nun telesail hori, deitu ziatenean joateko, eta lehenengo ensaioan nik kalenturakin jetxin itzan bera. Intzian impresioakin, Elena Irureta ikusita, eta denak ensaiatzen, Joseba Polaza, eta bai, karo, netza referente zian. Zea Robia, eukidegun hor. Sartu gaitezken pixkate pertsonaiak aipatu, zen ikusten dut, aktoren munduan eta pertsonaiak edo, orokorrean pelikuletan pertsonaiak duten garrantzia importantea da. 2020ra ingo dut, jauzi, hola, bapatean. Hala, venga. Ondarragoak, gerura iritsi zen zerua hoak, ez dakit hirugarrengo bat egongo ote den, hor utziko dut, akaso bai. Nerea Garzia, Nerea Garzia inspektorearen rola jokatzen duzu, oso pertsonaia berezia da, oso, ez dakit, herrialdien nordikoetatik datozen, badakit ez zaizula gustatzen erreferentziak eta ikustea. Bai, ikustea besteak, bai, nahi ez diate balio laneako, baina bai, besteak ikustea hori piropo bada. Bai, nahi konparazioak eta esate gogora gazitzen di. Konparazioak bai gustatzen ez dizkizu. Ez, edo gogora gazitzen ditua, eta esate bitu. Gero ikusten didanez, badauke zehoze, eta bai gustatzen zait. Tekilin telesaileko detektibea neri pertsonalki. Nerea Garzia. Bai. Zure pertsonaiarekin lortu zenuen empatizatzea, badakit oso galdera tipikoa izaten dela, aktore bat pertsonai batean gehiagin murgiltzen denean, ea pertsonaia hori gero etxera eramaten duen edo ez. Pertsonaia agian ez, baina pertsonaia horren gatazkak edo emozioak agian bai, oso pertsonaia berezia zen Nerea Garzia. Itzi dazu Nerea Garziari buruz. Nerea Garziari buruz. Nere pertsonai kutxunenetako bada. Zerikusian erekin, nire azala eta zea jarri diot, baina Nerea Garzia oso koldo almando zen pertsonaia da. Eta bai nik uste esentzia berea daukela. Nik oso ondo pasanun esentzia hori gorpuzten. Ze dauken konflikto emozionala eta hain ez daka tensiorik pertsonaiak. Ez daka tensio emozionalik barruan ez du erakuste orduan dana tapatzen du, ez dakigu oso ondo sentitzen duen edo, hor blokeo badauke, eta hori guztia errexagoa da egiten, eramangarriagoa da. Egiten aizean unean, eta gero genero egitea divertigarria da.
barre asko egiten dugu. Divertigarriagoa da. Oso divertigarria da. Barre egiten duten? Barre asko egin genuen. Kosta egiten da hori pentsatzea. Ondarragoaken, bai, ez dakizu oso ondo, limitea hortxe ibiltzen zea, hortxe, orduan pasatzea erresa da, begirada batekin, musika imaginatzen duzu, ez batzan, ez gauza horiek eta hori egiten noizeala horrekin jolasten da. Eta ni, bai, nerea oso kutxuna da, baina alde hortatik oso ondo pasatzen dut egiten, rodatzen dugunean, haren historiarekin. Ondarragoatik zerua oakera, osea, behin ikusita, ondarragoaken emaitza, bisuala, narratiboa, musika, Aitor Etxeberriaren musika aipatu duzu, bigarren denboraldi ura egitea ere desberdina izango zela zuretzat, ez? Ja ezagutzen zenuen pixkat bisualki eta nola izango zen telesaila, osea, beste modu batean egingo zenuen agian, ez? Edo ez izun gehiegi baldintzatu horrek? Ez, baldintzatu gintun, ahaztu egiten zehala, ze baldintzetan egin rodatu genuen lehengoa, gero emaitza ikusten dezunean. COVID garaian zen, ez da? Bai, COVID-eko 2008ko abuztuan egin genuen, maskarilekin, eta bai, lehengo lanetako bat izan zen, etxetik atea eta gero. Eta nahi gertatu zitzaiten, hori rodatu ikusi genuen gero emaitza, ni flipatu genuen emaitzarekin, ni asko guztaren zait, biak guztaren zaizki, Ondarragoak oso kutxuna dut. Eta gero berriro rodatzen hasi ginean, astentzea, ze kondiziotan lan egiten genuen, ez? Osea, azkar, eta bueno, neurri beste telesail batzukin konparatuz urriekin. Orduan berriro 3 egun pasatzen dituzu ze oso ondo ez dakizula oso ondo non zauden, eta gero ia laugarrengoan esatezu, hemen efikazak izan behar dugu, hemen egin behar da, eta horrea, eta gerrilla kontu gehiago da, ez? Gerrilla bada askotan errodajetan erabiltzen duzuten hitza, gerrilla. Bueno, hori da gutxi geanean, hobeto egingo genukenean, edo toma gehiago egingo genitunean, baina ez dagoenean denboraik, hori da ez dagolako diru nahikoa, eta aurrera, bai, baina hor normalean hori askotan egoten da gizan material oso ona eta gogoa handia, orduan horrek emate dizkizu beste gauza batzuk. Hor geho, lan horiek beste ukitu bat izate dute. Normalen oso autoreanak eta izaten dira, eta jendearen marka, zigilua ikusi egiten da, ez? Eta bereziak dira, lan horiek gero bereziak izaten dira. Bueno, marka eta zigilua aipatuta, laizter sartuko gea, Alauda Ruiz Dazuaren munduan. Baina, orokorrean pertsonaiak lantzerako orduan, badakit, edo, behintzat elkarrizketa batean irakurri nizun, badaude, metodo desberdinak, ez, interpretazioaren munduan. Zu gehiago zehala, pertsonaiak emozioetik lantzeko, ez fisikotik, edo beste referentatik. Nola da hori, pixkat ikusle arruntari esplikatzeko? Zer da? Neria pixkat esplikatuko, ze izaten da, nola egiten edan, ze, karo, da, aktore desberdin guzti, metodo desberdina ditugu. Eta neria, bai, gidoia iristen zaizunean, gidoia irakurri, ikusi pertsonaia nun dagon lehenengo, nundik ze abia puntu dauken, nola sentitzen dan, zein dan bere ingurua, nolakoa dan, eta gero ikusi ze gatazka izango dituen eta ze kurba ditzen diogu, ze ibilbide egingo duen, ez da? Normalean protagonista dianak ibilbide hori handia izaten dute, konflikto dexenteak izaten dituzte, eta bigarren mailako bat okatzen baldin bazaizu, hori izaten da, protagonista hori marrazteko edo bere protagonista misioa izaten da horri laguntzea, osea, bere historia hori kontatzen laguntzea. Orduan lan egiteko era modua desberdina da. Eta ni normalean hortik hasten naiz, non dago, nola sentitzen da, ze momentutan dago. Non dago diozuna, ze motxila daraman gaina. Hori da, nondi dator eta non dago momentu honetan. Pelikula hasten geanean non dago, ez? Eta hortako zuzendariakin asko hitz egiten da, jartzen dizkiozu zuk nahi dituzun gauzak, eta gero gidoian pasatzen dian tokitatik aldan egiazkoen pasa. Osea, saiatu aldan benetakoen izaten, gidoi hortan agertzen dana eta zuzendaria kontatu nahi duna. Egia da nahi normalean, pertsonaia oso emozionalak emate izkiatela, emozio gordetzen dutenak, zerbait esan eta beste zerbait sentitzen edo pentsatzen nahi dianak, ez? Eta orduan hortik joan behar izaten da, hori landu behar izaten da. Komedia pixkat igual falta da. Bueno, azken aldian bai, azken aldian komedia gutxi, bai. Baina egia da gero, segun pertsonaia, Kererrekoak ez dakaz ikusi, baina Indomingo zen egin edan pertsonaiak kanpotik... Aipatzen dituzula, guazen nahi badezu, barreratzea Alaudaren munduan. Alauda Ruiz Dazua, Kerer, Los Domingos.
Galdera asko dauzkat horren inguruan, baina... Bota, hasi? Aipatu zenuen Kererren, telesailean aukeratua izan zinenean, aipatu zenuen ez nuen espero aukeratuko nindutenik. Ziur bainengoen dimentsio honetako plataforma baterako pertsonaia bat ezin zela aktore ez ezagun bat izan. Ez nekien ez da adina ematen nuen ere. Bueno, hain nola kontundente esan hori hori. Elkarrizketa batean da, bale. Kontundente nire Enfasia, bale. ez da nahi dramatiko izan. Gaina amaitu zenuen esaten, shock bat izan zen. Bai, ez nik ez nun pentsatzen pertsonaia niretzat izango zanik. Zeak froga bidali ziatenean, lehenengo froga nik egin ditun 4 edo 5 froga, hori baiezko eman aurretik pertsonaiaren. Froga diozunean, hori castingak, bai, casting frogak, Kererrerako. Eta, bueno, irakurri nunean, pertsonaia handia zen, oso potentea, bizkarrean zeraman serie osoa, eta plataforma oso, estaduko plataforma oso ezagun batentzako zen. Eta arrisko handia zen, lana nola egiten duen ezakiz pertsona batei motxila hori jartzea. Orduan, lasai juten izan kastinak egitea. Adinez ere, pertsonaiak bazitun 50 piko urte, 54 jotzen, nik 57 nituen orduan. Eta arraro egiten zitzaiten, baina junginan faseak pasatzen, eta alaudak balio handi ematen zion ikustet orduan gauzoiei baino nik ematen nion zerbaiti. Berari nik egiten nuen zerbait asko gustatzen zitzaion, miren pertsonaiaren zat. Eta nik ustet hori izan zela apustua. Beste guztia gero ja, esan zula, bueno, sinistuko dute. Sinistuko dute, eta sinistu genuen, ikaragarria da, telesaila eta egiten dezun lana. Eta ez da peloteoa, ikaragarria da. Oso bitxia da gaina, nik uste talauda baduela, eta los domingosekin lotuta, baduela gaitasun bat, gaina, pertsonaiak beti eremu grisetan mugitzeko. Osea, ez daude, agian Patricia López Arnaizen pertsonaiak bai, Maitek, bai jokatzen duela igual gehiago muturera, baina ez daude, pertsonaiak ez dute garrasirik egiten, dena ez daude esageraziorik, dena da oso sutila, ez oso iradokitzailea, eta nik uste alaudak duen gaitasun hori oso zinegile gutxik dutela. Eta ez dakit bitxia iruditzen zaitez, nola ulertu zean alaudarekin, ez? Badirudi zuen bideak elkartu egin direla, eta bata bestearekiko ez, jaiozatela pixka delkarrekin lan egiteko, sentsazio hori ematen du. Nik ez dakit, baina oso gustura egin dugu. Oso ondo ulertu ginen, nik beti esaten ez, niretzako esan dian gauza guztiez aparte, eta bere lan egiteko era esan dugun guztian aparte, berak jartzen ditu emakumeak dira, normalean, bere historietako protagonistak, baina normalean oso ikustezinak izaten dian pertsonaiak dira. Normalean oso jende sensiblea eta ez dakit lotxatia, baina atzean gehatzen den jendea da. Eta hori da zerbait berak oso ondo egiten duna. Eta aukeratzen ditun lan egiteko jendea ere hortik dihoa. Los Domingosetako protagonista berez kuadrilla batean ez da inoiz agertzen, ez du inoiz hitz egiten. Eta laudak ikusi egiten du eta foko hor jartzen dio. Eta mirenekin berdin. Argazkian inoiz Eliak lehengo filan agertuko litzake senarra, semeak eta miren egongo litzake beti atzean. Eta nik uste hori dela beak egiten duna eta desberdin egiten duna. Beak hitzik ez duen jende horri, baina ez hitzak ez dakiz ze konflikto dulako, baizi balotxatiagoa dialako, introvertido jendeari eta sensibleari ematen dio beak ikusten ditu. Nik horregatik esate dula, argazkian atzean dagoena ikusten du eta aurrean jartzen du. Eta gero inguruko jendeak zestia oso iztunak, denboa asko kostatzen da, ez? Pertsona hori izte pasatzen nahi zaion ikustea, haiek agertzea. Eta, karo, alako jende asko dago. Eta orduan ez ditugu gehiagi lehengoan ikusten, baina oso ezagunak dira, eta hemen gaude eta daude. Bizpaio baldiz ikusi pelikula, eta hortan ez dut orain arte hausnatu. Nik hori beti ikusten diot. Eta, karo, jende horri ahotsa ematen dio, eta hori berria da, hori desberdina da. Eta nik uste gustoko degula. Bai. Leheno aipatu dugu Jose Ramon Soroiz. Egia da, Euskal Herriko mugetatik kanpo hemen aspalditik ezagutzen zaitugu, aspalditik jarraitzen dugu zurena, baina Kerer telesaila izan zen bizkat erakusleio mediatikoan kokatu zintuen ekoizpena. Soroizen kasuan, Maspalomasekin iritsi zaio hori. Zuri sentsazioa ematen dizu, edo Kererren aurretik
ez dakit pixkat ez gutxi etxi, baina orain batean deskubritu zaitu jendeak eta badirudi aurreko guztiak ez duela garrantzirik, osea, badakit kerer importantea izan dela zure ibilbidean, baina ez, aurreko guztia ere, ez? Orduan, ez dakit nola bizi dezun zuk hori, osea, inflexio puntu hori, eta esatea, 2024tik aurrera deskubritu duten Agora Aranburu hori. Bainiko ondo biziet. Ze eski ez da... horrekin ez dakat arazoik. Ez zaita inbeste aldatu bizitzat. Etorri zaidan guztia ona izan da. Osea, izan da toki berriak ireki eta jende gehiagok ezagutu du nire lan egiteko era, ez? Osea, azkenean erakusleio bada. Horrek aukera gehiago eman dizkit. Segurunik lanerako eta lekutara iristeko. Baina ez zaite egin porta, ze geho rebisatzen dute, horregatik jende asko ari da loreak ikusten, eta ikusiko dituzte hemen egin ditugu lanak, baina ez dakit, guri behin politena irutu zitzaidan azan, aurten zinemaldian, Maspalomaseko elkarrizketa baten ginean, Jose Ramon, Kandido Uranga eta Irurok, eta nila ezagutzen ditun elkarrizketa zale malagina bat uste zala, eta esaten zen, Nagore ez dakizezu ja deskubritu zaitugu, baina hemen, Jose Ramon eta Kandido, eta esaten zien, nola aldatuko da zuen bizitza, eta pentsa, ez da, hori da. Nerekin adinagatik ematen du, oain arte ez dakit, baina oso antzekoa da bizipena, guk egiteko modua eta bizitza nahiko egina daukagu, orduan, hori parrez hasi ginean Irurok, eta imaginatu Kandidok ze esan zuen, ez, eta gero Irurak sarien alfombra gorritan, eta... Bai, polita izan da hori. Ez zaituz eta ezagutzen pertsonalki, baina niri sentsazioa ematen dit, aipatzen dituzula Kandido Uranga zu eta soroiz, profesioa maite dezuela, aktoreen profesioa, baina profesioa dakarren alderdi fribolo, ez dakit, mediatiko, gain esposizio horrekiko, beste distantzia bezala hartzen dezutela, ez? Osea, badirudi aktorearen lanarekin bat datorren zerbait dela, baina ez, sentsazioa ematen dit antzekoak zeatela hortan. Bai, nik uste hori konpartitzen dugula. Hemengo aktore askokin nik uste. Bai, nik ala ikusten dut, Elena Iruretar ez dut ikusten nola gero... Niretzak nik bakarrik esan dezaket niregatik, baina azkenean niri deskurritu duteak gustatzen zaidana benetan egitea dela. Niri rodajea gustatzen zait, niri gidoia irakurtzea gustatzen zait, eta hori bukatzen dugunetik aurrea pasatzen dana, saldu behar da eta iritsi behar da hortako egiten dugu. Ez zait interesatzen, ze hori bukatu da niretzat, prozesua bukatu da. Eta horre guztiak oain daukan promozioak asko handitu dira eta saria beti daude ondo, ze hori errekonozimentu bada, lana gustoko izan dula jendiak eta iritsi egin dela. Bai, hori ondo dago, baina nahi ez dit bereziki sariek ez, baina promozio guzti horrek eta gero esposizio horrek ez zai gustatzen. Eta gero, nik dakat gauz bat, ez zait iruditzen nire laneako ona danik. Hori egoiztaki niretzako aktore moduan, Nagorea inbeste agertzeak ez dit inongo favorerik egiten, ez dut nahi. Baina, zuri Nagoreri? Noski, bai, aktorea geho jendeak sinestarazi behar du, ez dakiz hilerekin naizela beste pertsona bat. Ni hainbeste ezagutzeak azkenean jendearen retinan hori gelditzen da. Ni ez zait komeni, ez zait gustatzen. Horregatik ez naiz agertzen hainbeste. Horregatik ez zait gustatzen nire iritziak eta nire bizitzari buruz, ez naiz pertsonai bat. Pertsonaia, egin behar dugu izkutatu, gero gure ofizioan egiten duguna sinesgarri egiteko. Nahiko kostatzen zaigu hori gainea galtzeko, ez? Eta hori nik uste ulertu egin behar dela eta oso respetagarria dela. Nik uste ez duela ulertzen, ez? Eta are gehiago nik uste plataforma erraldoien garaiotan, zeinetan marketinga da promozioa, iaia gidoia bezain garrantzitsua. Ez duz erresa izan behar, ez? Osea, pixkate burruka hori edo, ez? Imaginatzen atzetik ibiliko direla etengabe, promozioa, elkarrizketa, promozioa, ez? Bai, hori gero da bakoitzak hartzen ditu erabakiak, eta ze hartu dezakezun, baina nik uste haindik oso nahastua dagola ze gustatzen zaigun, eta gusto desberdina daude, baina famoso deitzen diatenean nahi, adibidez ez diate inongo favorerik egiten. Ezaguna, bai, ze karo, nire lana pantalla batean ikusten da, baina hor bukatzen da. Ni gero ezagun izate horrek ez dit... Kalean jendeak ezagutzen zaituela eta nabaritzen duzu. Bai, nabaritzen dut, bai. Eta, lanaren parte da, baina ez da gehien gustatzen zaitena. Eta iruditzen zait lana babesteko, nik aldedan guztia egingo dedala hori hola jarraitu dezan. Ze nik nahi dedana da, hemendik
8 urtera, beste pertsonai batekin, eta Nerea Garziarekin gogoratzea, eta ez Nagorekin. Nerea Garzia gogoratu, Nagorerekin ere. Bueno, Goya, Feroz, Sariak, hori guztia nola bizi dezu? Tsunami hau, ze egia da, gaina iaz, Donostiako zinemaldian 4 ekoizpenekin egon zinean. Bai, hor zean memeak eta guzti egin zizkiaten, nahiko nik karregin entzun nuen Grazia egin zidala, esan zuzen Nagore Aranburu zela gure Pedro Pascal. Bai, hori da, hori gioan ikatean Horrek pixkat esan nahi du Pedro Pascal dagoelako ekoizpen guztietan. Bai, Grazia egin zian, bai. Gure Pedro Pascal. Nahiko gutxi agertu zian, bai. Nun? Nahiko gutxi agertu ziela, memeak eta guzti, bai. Iristen zaizkizu gauza horiek? Bai, noski, bai. Eta ondo, hartze dituzu? Eski, realitatea da. Zeatik lehenko zinemaldian, zea batetik, prentxaurreko batetik, besotik atean induten bestera argazkira emateko. Hori hola izan zen, orduan bai, grazia egiten dit. Errealitatean bizi naiz, hau gehiagik izan. Bueno, amaitzen juteko, gustatzen zait pixkat amaieran zine, telesail, mundu zure gustu pertsonaleta hitz egitea. Eta ohitura daukat podcast honetan beti gonbidatuari opari bat egiteko. Hau nire iritzi pertsonala da, baina egin daiteken oparirik honetakoa bizitza honetan, niretzako behintzat da, pelikula gomendatzea, telesaila gomendatzea edo oparitzea fisikoki. Gustatzen zait pelikulak oparitza. Ondo iruditzen zait. Bale, orduan, hau da zuria, ezta? Bai. Hau pelikula aukeratu dut, zuretzako. Ireki leike? Bai, horretarako da. Beta aurreko gabe? Ez dakit ikusi dezun, ezagutzen dezun. Paul Thomas Andersonen pelikula bada. Ez dut ikusi. Vale. Badauka, bi arrazoiengatik. Da Paul Thomas Andersonen pelikula, El hilo invisible pelikula oparitu diot. Bueno, azteko orain, Oscar sarietan eman diotelako, sari bat. Eta gero bestetik baduelak pixka lotura bat Balenciaga telesailarekin. Orduan, aitzakia besterik ez da, klaketaz gogoratzeko. Eta, hemendik tiraz. Telesail zalea zea, telesailak ikuste dituzu, pelikulak... Zalea banaiz, bestela, nik egiten dedana, ikusteak ere ematen didalako berdina, hori lortzeko, komunikazio horrek edo pelikula bat ikusten dedanean eta mugitzen naunean, hori bezalako sensazioek ez gutxi daude, zinematika gustu ateatzen nahi zenean. Baina egia da, ez naizela zale amorratu, ez naiz asko kontsumitzekoa. Lanean nahi naizenean batez. Batez? Oso gutxi, ze gainezka egiten dit. Ez dakit zer daukara, baina... Lanean zaudena, zentratua zaude horretan bakarrik. Bai, lanean nagoenean rodajetan da, jendea gero bukatuta, zinemara goaz, nik ezin izaten dugu, nila neiko dauket egiten egianakin. Eta bestela oso lasaia naiz, oso makal, ikuste ditut gauzak denbora askotin. Hori ondo dago, ala ere. Ez dakit, hola da. Eta, bueno, egiten dudana, baina horrek oso ez jakina naiz, oso ez jakina gero ikusle moduan. Bueno, ez jakina, egia da, gaur egun telesailak ez ikustea dirudi ez jakina izatea dela. Eta gero nahi, hainbeste oteak ez dit, da literatura bezala, ez dit favorerik egiten. Ez dakit, musikan ez gertatzen. Hor, ez dakit zeba, betidanik euki izan dean gauza bat izan. Hor, hobeto aukeratzen dut, baina besteak gehiegi dagoenean beteka ematen dit, eta pixkanaka, oso pixkanaka. Bueno, eskatu behar nizun gomendio bat oparitzeko, baina izan daiteke zerbait musikala nahi baldin badezu. Ez. Ikusi dezun azkeden telesaila ez zaizuna bat ere gustatu, edo deskubritu dezun zerbait, edo gomendatu dizuten zerbait eta ez zaizuna gustatu, edo zer izan daiteke. Eske ez dakit esaten, aizka. Eske ikusi nun azkena, eta gero 3 hasita ditut, baina ez ditu bukatzen, ez dauka gauetan lo hartzen dut. Hori amatasunaren historia da, baina... Ez dakit, bentsa, uste Jakarta ikusi nula azkenetako bat, anatomia de un instante ikusi nun oindala gutxi. Bueno, oso ona Jakarta, bide bat etzen godu, Jakarta Movistarren daukazue ikusgai, Javier Cámara eta... Niretzat, bai, gaina zea intzian, bai. Bai, eragiten du, telesailak, Eta Diegok egina zala jakinda sorpresa hartu nun, eta hori gustatzen zait, ikustea hola, bakoitzan ibilbidean nola di joan. Bai, azkenetako ala guztua ikusi nuna Jakarta. Ez dakit, gehiago? Ez, nahiko da. Nahikoa da. Zesan, Nagore, mila esker, benetan, gure gana etortzeagatik, ikusita gainean nola zabiltzan lanez, eta mi querida señorita, estrenatu duzu... Bai, Malagan estrenatu zen. Malagan, imaginatzet proiektuak izango dituzula hor. Ez dakit, leheno ohikoagoa zen ezezkoak, baiezkoak baino gehiago, orain ez dakit buelta eman dion horri. Bai, lehentzan, casting gehiago eta saiakera gehiago gauzetara iristeko, eta oin berdin jarraitzen du,
baina oinegia da, batzutan iristen diala proiektuak zure izenarekin, adibidez zuzendari batek, pentsatu dulako idatzi duen hortan, zultzako hori. Mas Palomasen kasua, ez? Opari bada. Mas Palomas ez, Mas Palomas kastina egin genuen. Kastina egin zen, Haini Jose Ramonekin kastina egin nun. Urte bete lehenago. Pentsa. Ez daukat hor zeaik influentzi. Etxekoak okerrenak dira. Batzutan pasatzen da okerrena izatea. Hori pasatzen Alaudarekin. Kastine, bigarren gorako kastinik egin gabe Alaudaren. Mujaren papera ez dugu aipatu gehiegi, baina hori bai, uste pixkat urrun egongo dela, ez? Nagora eramururetik. Ez pentsa, hor sorpresak hartzen dira. Bai? Bueno. Beste bateako kareko dugu gurutzaren bat zuaitonea. Eskerrik asko, benetan. Gonbidapenagatik. Jarraian, Fariba Xeijan, behira ingoet. Jake gomendak agun, normalan egiten deguna. Eskerrik asko. Oso ondo. Mila esker. Eskerrik asko. Zuekin Fariba Xeijan Uriarte. Bai. Uriarte. Ze uste gustatzen zaizula bigarren abizena aipatzea, ez? Bai. Batzutan ez delako aipatzen. Zalantzak eta kentzeko, bazpada. Batzutan ez delako aipatzen. Guazak etorri dira. Zer bakatu? Aitxe eta matorri dira bize. Ze ondo. Bai, gaur denetarik. Ez dago ikoa izaten, jakin dezazuen, urte batzuk daramandik jaialdi honetan, eta euskerazko mainguruetan hainbeste jende egotea ez dago ikoa izaten, beraz, badaukazu zuek kapazitatea, jendea mugitzeko. Gernikan jaioa, ama euskalduna, aita Teheran darra, Goenkalen eta El Secreto de Puente Viejo telesaileekin ezagutu genuen, baina La Unidad telesailearekin bere ibilbidea sendotzen hasi zen. Nazioartean ere urrats garrantzitsuak egin dituzu, Guy Ritchieren zuzendaritzapean egin dezu lan, Teheran serian Hugh Laurie, alegia House doktorearekin partekatu du pantailan, eta, gero hitz egingo dugu honi buruz, baina Matices, Salvador eta Teheran bezalako proiektuekin plataforma handietan murgildu zea, askotariko pertsonaietarako egokitzeko gaitasuna, hainbat hizkuntzatan aritzeko jariotasuna, eta ikusentzunezkoen panoraman gero eta presentzia nabarmenagoa. Hoiek dira gaurko gonbidatuari buruz oso labur, aipa daitezkeen ezaugarri batzuk. Fariba Xeijan Uriarte esan bezala, eskerrik asko. Eskerrik asko zurita, eskerrik asko laburpen eder horregaitxik. Nahiko errex, utzi didazu, egia da askoazula hola mugarri oso importanteak. Irakurri dizut berriki, uste aurreko astean, zure Instagramen Malagan egontzea. Bai, Malagan. Eta jarri zenuen badira iritsi orduko umorea aldatzen dizuten lekuak. Malaga da horietako bat. Bai, ni Andaluzin bizitakoan bebanaz, Sevillan ikasen aben arte dramatikoa. Eta Andaluzi gaitxik badekotorako miresmena handi bat, eta bai, nik izango nik adibidez, Sevilla dara nire hiriburu gustokoena. Munduko hiriburu gustokoenetako. Bueno, realtzale askoren hiriburu gustokoena, Leicester izango da, baina lasai hemen futbolaz ez dugu laitzengo. Euskal Herrira itzuriz, zen, oain momentuetan unbizizea? Madrilen bizinaz, bai. Hau lotu nahi nuen, Euskal Herrira jaialdi honen aitzakiarekin. Bai, Donostin be denpora asko bizizenaz, Amaika urte bizizenaz Donostin. Bizitzen? Bai, bizi, bai. Orain dela 3 urte joan nintzen Madrilera, eta Donosti nahiko ondo ezagutzeot. Eta ezagutzen hauen festival hau, eta oso pozik sentiutenaz, eskerrik asko. Gonbidapena gaitxik. Zuei. Orain murgilduko geha, aipatu ditugun izenburu horietan. Aipatu behar nuen, La Revuelta, La Resistencia, bi aldiz egon zera David Broncanoren saioan. Eskatu behar nizun gaur, baina gehiagik iruditu zait, lehenengo atalean ez dakit ikusi zuten saioa, baina Fariba sartu zen, ez dakit dut esplikatu, Zintzilik. Zintzilik, bai. El Conquistador del Fin del Mundo moduko zea batetik, soka batetik jetxi zinean. Garai horretan horrela iten ziren, sarrera programa horretan, bai. Bueno, nik ez daukat Broncanoren gaitasuna elkaritzen egiteko, eta ez dakit informaltasun puntu hori, baina bai iruditzen zait zerbait interesgarria, saio horretan aipatu zenuela, zure izaera, zure jaioterria, nortasuna, oso garrantzitsuak izan direla, zure aktore lanak egiteko, zure pertsonaia gauzatzeko, alegia Fariba Xeijan Uriarte den moduan, zure nortasuna oso importantea dela lana aurreratzeko edo lana aukitzerako orduan. Garrantzitsua izan dela. Hori ala da? Bai, nire izakera esate duzu. Zure izakera, bai, zure nortasuna. Bai, nik uste betiko dutela oso introspektibonaz, barrurakoanaz, ez? Oso refleksibanaz. Baina, badekot igual nire gurasoen gatik, azkenien ikuspuntu oso zabala eta askotan esaten dut nomada sentitzen azela,
zestekotolako sentsazio hori leku batekoa izatekoa edo beste leku batekoa izatekoa. Orduen horrek niri lasaitasun asko moten doz eta, bueno, adaptazio bai ez, leku bidaiatzeko orduen, asko gustataiat bidaiatzea, eta ez dakit, galdetzea bai, jakitea. Txikitan oso lotxatean nintzen. Baina, behin lotxa galduna benien, etzan berriz bueltatu. Horri lotua? Orduan, ez dakit, deseroso sentitzeko, enaz deseroso sentituten, ia inoiz. Ia inoiz. Orduan, bai, oso erraza da niretzako, ez dakit, edo zein ingurutan murgiltzea. Egokitzea. Ez que horri lotua, hori ere ikusi nuen, etxeko lanakin datorri naiz. Aipatzen zenuela, nola Iran eta Euskal Herriaren arteko kontrapuntu horretan, hemengoa gehiago sentitzen gara, oso barnera begira. Aldiz, Iranea juten zeanean, dena askoz desberdinagoa dela, ez? Dena gehiago familia, gehiago... Bai. Ez? Eta orduan, bian arteko dualtasun horrek ere, ez? Bai, inguru giro ez da, lasaiagoa esango neuke igual, familiarragoa, flexibleagoa, ez da, Euskal Herriko giroa oso gustoko dut. Bai, azkenien, eta niri gertatzea jatena da bai, hizkuntza bat edo beste erabiltzerako orduen be bai, mundu baten edo bestin murgilduten. Ze txikitatik, ez? Bi hizkuntzak miratzen dituzu. Claro, bize batera ikasi gendu zen, nien ebiek eta nik euskeri aman aldetik eta farsia aiken aldetik, jaizo eta segituen gaztelania, nik ikastolan ikasi nagoen. 12 urteaz, bai. Orduan barrek beste, ez dakit, nik hori sentiduten dut, ez, diferente sentiaraztenaz, eta gustatzen azkenien holan egokitzeko gaitasuna eukitzea. Nagoreri galdetu behar nion, baina azkenan denbora joan egin zaigu, baina imaginatzen dut gero emakume izatea ere, orokorrean munduan, baina are gehiago zinemaren munduan, horrek nolabait ere baldintzatu duela edo zure ibilbidea, alegia parametro gehiago edo gehiegi daudela, ez? Sentsazio hori ematen du, pixkat emakumean, ez dakit izan adina, itxura, fisikoa aipatu du Nagorek, ez? Jaso zuenean Kerer egiteko telesaiaren proposamena, pentsatu zuen lehenengo gauza adinean izan zen, ez? Ez dakit nola bizi dezun hori guztia, pixkat zinemaren industrian ezarrita dagoen parametroen kontu guztia. Parametro hori aldatzen ari da. Ari da, bai. Nik uste baietz. Nik gainera pentsatzen dut oin adin bateko emakumeek oso interesgarriagoak suertatzen diela, niri hori gertatzea, nire kasuan adibidez, gehiago erakartzozte rekorrido bateko personai batek, personai femenino batek, ez? Nik kontsumitza otezen gainera serizek eta filmepe bai, adin bateko aktoriek eindakoak die. Igual da dekoten adina dekotelako, ulertzen dut bakoitzari beren adineko gauzak interesago aiek izela, baina nire kasuen rekorridorik guztie erakargarriagoa iruditzen zait. Eta nik uste hori aldatzen ari dela. Nire kasuen bai esango zutela da, nire izen abizenak uste dut kondizionante izan dela... Ez que egon naiz aste hauetan hain zuri egindako hainbat elkarrizketa irakurtzen. Eta ez dago galdera bat ez duena aipatzen beti zure jatorria, zure nasketa, zure ez dakite itxura, etengabe aipatzen den zerbait da, ez dakit nola bizi dezu. Bai, normala da, berez izenak sonoridade hori dekolako, eta gehien bat nire lehen abizena entzuten dalako, eta bigarren abizena oso ez ezagune dalako. Eta, tendentzi bat bai badauela askotan arabiarra. Ez da arabiarra enaz, zer ikusirik ez, espainola, bai, baina berez nire jatorrik euskaldunetie. Orduan, hor bai badauela naste bat, eta abitu adibidez, orain dela gitxi, orain dela egun batzuk paseu izen jazte, zine zuzendari batek dituztan, eta personai, protagonista euskaldun bat emoteko. Bai? Bai, zuzenien da. Baina zuzendaria euskalduna ez nazioartekoa? Euskalduna, zuzendari euskalduna, ondino larrei esan. Ez dago esklusibarik hemen. Oso barrile da, eta sekulako ilusioa inuztan.
Osa, proposamen bat zuzenien, daukazu mai gainean. Bai, proposamen bat, da gainera, personaiak izen euskaldun edeko, zoragarri, eske hor begon nahi dut. Niri asko gustatzen jazte antzesti berez, eta momentu honetan ez zaizkit hainbeste gidoi iristen, eta zorizionez edo zoritzarrez ez tekot aukera hori aukeratzeko askotan, ez? Baina bai, bati nolako proposamen batek, Bueno, gero behintzat mikrotik kanpo kontatuko jazu. Bai, kontakotzut. 2010 barkatu eta 2011. Eta 12. Goenkale. Eta bieta bat. Bieta baten kapitulo batein Bueno, den. bueno, bada zerbait. Goenkale. Osa, zer esan Goenkaleri buruz. Aukeraz baldin manaiz, 16. eta 17. denboraldian atera ziren, Neda pertsonaiaren rola jokatuz. Bai. Zer esan Goenkaleri buruz. Hainbat euskal aktoren, hemen aipatu ditugun guztiena arrobi, hitzegi dazu, mesedez Goenkaleri buruz. Nahi dezuna aipatu. Bueno, eski, nik umetatik gure izen dute aktori izen, ez? Eta herri jen esaten zuena da, bueno, baia, no ez agertzaren Goenkale. Hori da. Osa, gaur egun guazen dena... Bai, orduntxe Goenkale izan. Eta gogoan dekot, hori, Donostira joan jen amaten eautu guztien, kastina egiten. Eta, bueno, kastinena ben, talako baten, olatz beubiden partezko dei bat jasona ben, ez da inor zen, gizon bazan, da, ezazten, bueno, persona honetako ustu sumon, bai, olatzeri, asko guztiako zure probi eta zuretzat moldatute, personai bat eratu nahi deu, idatzi nahi deu, kastina, bai. Eta orduan, personai hori olatzek niretzako inban. Neda izeneko personai esan, neskairarniar bat, kirolarize, elitezko kirolarize, eta bueno, arazo bat eta beste diela, ies egin behar izan zuena iranetik, eta, bueno, han agertu zen batien arralden, eta nagore zeukan lagun, nagore bertiga salto ikimane... bai. Abizena, nagore... Azuitzait. Naroa. Naroa Agirre. Nagore esan dut, bai. Naroa Agirre esan nire arraldeko. Bai, gara hartan eta Iñaki Perurena eta batzu den. Eta Iñaki Perurena, eta Iñigo Azpitarte, eta Asier Orozagasti, ez da gizau kuadria errainen, Ilenia Baglieto, Loreto Mauleon, Loreto Gazbeko inziduna ben, hori zen zan. Eta bira batzuk non amaitu da zuen, eh? Eta 21 urte guen, 22 urte. Bai, klaro, pasadira hori da. Pasada zan. Eta, klaro, esatezun nien, gogoratzen da, Zornotzako jai batzutan, horre gure txosnan litroak egiten. Bai. Estan gehiago guzno noiz. Eta batien, barri hori mona ben da kuadriako danak. Goenkal lagortuko zala, bai, zera. Lagon bat. Nietzako hori zen hito bat, nire bizitzen. Igual garrantzitsunetariko bat. Gai ritxi horiek, ez, izan zan litroak egiten Goenkalen hartu zizutenean, ez? Osa, hori da lerro burua, ez jai lebri, ez. Zorretzako jaizetan, bai, kontzertu batzutan, bai, gogoan dekot. Eta bai, hola nazi ginen, bai. 2014ean, El secreto del Puente Viejo iritsi zen. 270 ataletan parte hartu zenuen. Zure bilbidean ze garrantzia izan du, ze badakit oso ezaguna egin zinela, ez, Espainian. Zegoen egia da ulertu behar da zer den El secreto del Puente Viejo, da telesail bat egunerokoa, osea, beste grabatzeko modu bat, beste ritmo bat. Nola dia grabaketa, ritmoa, eguneroko telesail baten, ze 270 atal. Bai, atal askoi eta protagonista bazan, eta gogoan dekot, holako, saio pare baten gendu zela, nik eta Francisco Ortiz, deitzen da beste aktore batek, bikote ginelako trama horretan, ez? Trama principala zan, bikote horrena. Eta coach batek azazinen lanien, aste bete lehenago edo grabatzen hasi baino lehenago. Eta zauztan, Jorge ditzen zan coacha, eta erderaz ezazten, tú no sabes lo que has venido a hacer aquí, lo que vas a sufrir, ezate uste. Bai? Bai. Hain esaten, ez da horren bezalako izango. Eta bai, oso personaje dramatikoa, bueno, trama oso dramatikoa zan, harineketan grabatzen zan, igual egunien 13-14 sekuentzi grabetan gendu zen, eta asko, kapitulo eta zehose? Egunero.
Eta, bueno, implikazio emozional asko eukan personaiak berak, orduan askotan kosta hori esan, ze sartu, ensaio, toma 1, toma 2, pam, fuera. Eta berriz, eta behin egiten zen, otzen bat aldiz errepikatzen zian. bi, hiru asko jota. Eta gainera, bueno, epoka asko serize bazan, lehengo gaztelania hori, ez? Eta igual esaldi baten bostaditza gertzen ziren, osake, gaztelania zar hori. Baina, bueno, hori kriston entrenamendu izan zen. Coach horrek behintzat arrazoia zukan, entrenamendua bai izan zela. Kriston entrenamendu izan zen. Horrepe bai, bueno, azkenien nagorek esaten da moduen niri rodaje guztetia azte, lan eitxe guztetia azte, entrenamendu guztetia azte. Orduan seriz horretan parte hartziek, bueno, niri asko lagunduzten. Telesaio horretatik? Testu asko, eta, bueno, en fin. Karo, hori eta ikasteko, gidoiak eta ikasteko, egunero, zer rindutan? Nik badakot gaitasune memorizatzeko, bai, horretan oso sentiutenaz. Orduan, bueno, ez dute sufri duten denpori gaitxik, edo, askotan aldaketak egoten die. Karo, azken ordukoa, ez? Azken orduko aldaketak pilo bat. Eta, bueno. Bueno, egia da igual goenkalekoa zuela, esan azkar grabatzeko ez dakazer ikusirik, baina eukiko zuen, ez, zerbait? Bai, goenkalen, bueno, El Secreto de Puente Viejo ja protagonista bat zan, eta askoz presentzia gehiago ukiban. Nedak berbaskori pespan egin. Baina ez horren beste, bai, El Secreto de Puente Viejo, bai, berba pilo bat. La Unidad iritsi zen, 2008an, 15 atal, Naioa pertsonaia gorputzu zenuen. Eta, bueno, gero 2008 batean ja, plataforma digitalen munduan barrenatu zinen, Elite, atal batean, uste dut. Bai. 2008an Matices, hau Sky Showtime egin zenuen. Bai. Aurten Salvador, telesaia, Netflixen, eta Teheran, Apple TVn. Bai. Pertsonaietan murgilda horretik. Nolakoa da edo nola da plataforma erraldoi hauentzat lan egitea? Karo, egia da galdera igual zuzendari edo ekoizle bati egitea zentzu gehiago izango lukela, ez egit aktorea hainbeste iristen zaizuen, baina imaginatzen dut bai, ez? Aurrekontu aldetik, aipatu dugu grabazioak, nola da plataforma digitalen mundu hau? Bueno, niretzako, espektakularragoa die, handiza badienien, ekipoa askoz handiza. Lan baldintzak. Lan baldintzak, bai. Kamarak diferenti die, denpora. Katerina hobea da. Zer, nik entzun izan dut, dena oso ondo, baina Katerina surtido kuetara eta olako. Ez, niri Katerina honak, toku izan jaztez. Bai, eta, bueno, askoz be geldoagoa da. Ja. Askoz be, da hobeto zaintzen da, eta orokorrien, gero askotan prisak egoten die, bai, eta ez dakit. Bai, orokorrien, bueno, bai, denpora gehiago hartzen da, baina, bueno, nik esango neke niretzako espektakularra gabe da. Bueno, adibidez, Atenasen egon nintzen Teheran grabatzen, Salvador grabatu dugunin bai, hainbeste extra, hainbeste efekto, hainbeste ambulantzi, ez dakit, hori, beste modu batera disfrutatzen da. Jakiteak atzean dagoela hainbeste parafernalia, komietartean, presio gehiago, ez? Ez, baina glamour edo, glamour ez da berbie, baina espektakularidade hori barneratzen da zeuzelan, eta... Ja, igual hasieratik barneratzen dut zerbait. Bai, eta horrez hartzen zara, eta ez dakit, niretzako gauz asko moten dauz horrepe bai, ez? Esan nahi dut, azkenekoz, Salvadorreko esen askotan, flipanti esan, niretzako. Baina Salvadorren badaukazu pertsonai bat nahiko importantea. Bai. Eta hori dana arnastu iten da, eta barneratu iten da. Handitasun hori, ez? Bai, zentzu honenien, bai. Eta... Hor, Teheran aipatu dugu, eta lehen aipatu dugu, ezken ni bere garaien oso jauz zalean. Oso jauz zalean. Mesedez, Hugh Laurie, majoa da? Super majoa, bitu. Hugh Laurie, jauz doktorea. A-listed actor, zan. Zenbat, bideo baten eta ikusi nuen, Bera gazteko trama garrantzitsuena,
8 kapitulo die, eta 3 kapitulotan agertzen az. Eta, bueno, obra dekogu oso harreman mistiko bat. Nik uste oraindik ez dutela ulertu zein dan zehazki harreman mota hori. Baina gogoan dekot nola izan zen gure lehenengo kontaktue. Eukina benolako bideo dei bat Daniel Zirkin egaz. Daniel Zirkin da zuzendari De hecho, lan hau nik topena ben, nik idatzi notzen zuzendari bai? Bai. Kontatu. Bueno, nik deko benanteina ben, eta horre bai, personaia... Gai Ritxin, bai. Eta horre kastina izan zen, eta aukeratu eztien. Eta nire personaia zen Afganistango neska bat. Eta Afganistanen Daria hitz egiten da, eta Farsia eta Daria antzekoak die, eta horrek erraztu ostan ibilbidie. Eta pelikula horretan hainbeste aktore iraniarro ezagutu nabezen, iraniarrak, Afganistankoak eta bar. Eta holako aktore batek, euretariko batek esauzten, ni Teheraneko bigarren denboraldien egonaz, eta badakitz aktorien bile biltzen diela. Aktore iraniarren bile munduen zier eta Europan eta dana alakoa. Zantzon da, eta nola ditzen da, eta hau da. E-mail bat jatzen. Bidali zenun uste zenulako perfil horretan ekajatzen zenula. Bai, nire burua aurkezten, da, bueno, 3. denboraldirako personai bat behar bazuten, nibe kontutan izateko. Eta holan jarri ginen harremantan, Danieli e-mail bat idatzi nion, nire burua aurkezten, nire materiala bialdu nion, eta holan izan zen, gero holako self-tape bat bialdu naben, 2. fasera pasatu nintzen, eta esazten hori, A-listed ditzen dan aktore batekin trama bat neukala. Eta aktore inglesa zala. Hori bakarrik zen. Hori. Eta esan zean, eta holako baten bideo dei bat eitea gustatuko litzaidake nirekin eta aktore horrekin. Zuk oraindik jakin gabe behar zela. Jakin, bane, nik nire kabala egin abezen, zara, Henry Cavill, Daniel Craig... Brad Pitt... Bueno, Brad Pitt ez... Inglesa. Inglesa. Markatu. Eta... gogoratzeot... Eta bideo egiten Zoom bidez? Zoom, bai. Ordaintzen den aplikazio bada, ez da doak, jainkuta. Ez, Zoom uste 45 minutu... Bosten dan horietakoa, benetan. Ez dakitzen zan, ez dut uste. 45 minutu bezkin ezen egon, Bueno. Eta zuzendari zeri aldu ustan linke. Eta, horre konektatu nintzen da, Danielen arpizea baneukan buruen. Eta beste. Ointxe aurkeztuko dut aktore hori. Talago baten anatzien, kortina baten ez zerrizkut eta buru bat agertzen da urrunetik. Oso cinematografiko hori. Bai, estoy... Naben ondo ikusten. Urbiltzen hasi zanien kamarara zanen, Dr. House. Ez que hori betiko izango da Dr. House. Dr. House. Ta gesarri izan da, hi. Hoi, jaizuk esan zenion? Berak, bizok, elkarregaz da. Where are you from? Guernica, ez da izte. Guernikeri buruz berrotan hasi ginen. Bai? Ezagutzen zuen? Bai, ezagutzen man. Really nice, Basque Country, eta beste. Ez zan grabatu dei hori, ez? Baiten ez dago, ez? Ez dut uste. Baina hori izan dana. Ez persona eri buruz, zero. Guernikeri buruz engen duen berba. Lehenengo kontaktu beti zen zan. Eta oso kurioso, ez da, 5-10 minutu ginen berbetan. Eta zelan da, ondo, eta bueno, eta... Eta gero ja, urrengo aldiz ikusi zenuen ja izan zen ja rodajean, ez? Eta urrengo aldiz, ja rodajen Atena zen. Eta baiko lako energi oso barie eta... Bai, Bai. Osa, House doktoraren kontrakoa pixka bat? Justo. Kontrakoa edo... Justo. Guy Ritchie'ren, egia ez dela telesabe, pelikula da, Guy Ritchie'rekin ere... Eta Jake Gyllenhaal. Bai. Barek Donosti oso ondo zautu. Jake Gyllenhaalen ezagutzen du Donosti? Bai, eta sagarrotek izek. Kontatu, gauza horiek interesatzen zaizkigu hemen. Benetan, sagardotegiak ez, Jake Gyllenhaal sagardotegik batean egon da? Bai. Esaiazu Hernanin egon dela. Hernanin egon dela. Ez da ginen, ez da. Benetan, Bai. Horren inguru hemen gendun, berba Euskal Herri ezagutzen bala ustot, Donostiko zinemaldiren baten egon izan dela, igual horrega hitzik. Bai, eta Guy Ritchie lan egin, kuriosa izan, Guy Ritchie bateko improvisatzeko kriston kapazia die. Bai. Kristona. Eta errestasun piloa, bai. Askotan, niri Guy Ritchie gazpazio biziaztena,
goratzen sekuentzio baten, gero, de hecho, zazten, izan da, what that was perfect, tal. Eta Jake etorri izan beba izaten, momentu hori. Da nik enekizien zeitzen ari nintzen. Osa, enekizien, arek esaten ban, rolling! Da nik, rolling zer? Ja, rolling zer. Esako, askotan, indikazioak egon barik, aldio, eta gero, goratzen dut, ez da pelikula hori ikusi duzun, baina, lau, kriston espreine dekotez, nik atza eta aurrera, ume bategaz gaine, bueno, gezurretako ume bazan, baina ume horre pixetaman igual, ez dakit, 20 kilo. Osa, pila bat atzera, eta aurrera, eta atzera, eta... That was perfect, she's struggling, yeah. Osa, struggling, osa, sufritzen ari biltzen, benetan, eta berak hori nahi ban. Zenbat grabatu zenuen hori? Ez dakit, 10, osa, ja reala zanipia lurretik botatzen ari nintzela, Osa, neki ez, bai. Baina, oso divertigarri izan zen. Bai, eta gogoratzen bai, aktore bat bai, esaten ziola, osa, proposamen bat eukiten bala, eta entzun egiten ban. Da, bale, da, aldatu egiten ban. Bai. Badago oraindik antzeztu ez ezun pertso, bueno, imaginatzen eta asko egongo diala, baina edo gustatuko litzaizuken, aipatu nahi nuen justo, baina leheno aurreratu zea, badakit ez duela kontatuko, baina aipatu ditugun izenburu horien guztien artean, Goen kale eta aipatu ditugu astapenak, baina badukazuko gogoa euskerazko telesail pelikuletan parte hartzeko. Euskerazko, bai, asko. Ez dakit. Aspali, bueno, irutxulotik ez dut beste zerrein Euskal Herrizen, urte batzu paseie. Bueno, claro, zenbat urte. Egia da, azutan Irutxulo. Zurine Hidalgo eta Amankai. Iker Galartza, Amankai, bai? Egia da, behira, hori ez detekarri. Aurkezpenan ez eta ipatu Irutxulo. Bai, batzik urte paseie, baina bai, gustatuko litzaidak. Eta, bueno, azken aldiz akzioa eta genero desente. Egiten ari naz. Eta gustatuko litzaizuke, ez dakit, komedia egitea... Pilo bat. Komedia, bai. Pilo bat. Eta izaten dut, bai, komedia egitea gustatuko litzaizuke. Bai, askotan, drama horretara erota duztia, bene dela egitzi. Bueno, 2 urte, grabatu genuen Disforia, pelikula bat. Bai, oain estrenatuko da, ez? Bueno, festivaletan bere ibilbidea egiten ari da, eta irailen edo urrizen zinematan estrenatuko da, Funny Games antzeko historia bada. Guztiz dramatikoa. Funny Games? Funny Gamesen antzeko kutsu edeko, bai. Eta berriz, ama bat, bere alabiega, amatasunaz asko hitz egiten dugu pelikula horrek, bipolaridadiaz hitz egiten dugu, baina hori oso dramatikoa bai da, thriller psikologiko bat da. Eta bai, bati gustatuko litzaidak olako euskaldun serie baten. Bueno, aipatu duzu badokazula zerbait mahai gainean. Bai. Egongo gea adi. Zure zinema gustuak ez dautu nahi ditut. Nire zinema gustuak. Telesailak, bueno, lehenik eta behin noski, hau, asmatu duten. Ai, eskerrik asko. Badakit ikusi dezula. Eta, Interestelar pelikula ekarri, Christopher Nolanen pelikula. Bueno, lehenik eta behin, mira, nagorari azuzait esatea, baina gonbidatu gehienek bakizuz erantzute jazuten. Bai, eskarrik asko, baina ez daukat irakurgailua etxean. Osa, oparitu behar detena da DVD edo Blu-ray irakurgailu bat. Interestelar da, Christopher Nolanena. Eta okeraz baldin manaiz, erantzun batean, elkarrizketa batean aipatu zenun, ze pelikulatan gustatuko litzaizuke bizitzea, eta erantzun zenun Interestelar. Ez dugu horatzen. Orduan, mesez, esplikatu didazu, zergatik nahi ezun bizi Interestelarren. Matthew McConaugheyrekin horre liburu artean, edo? Interestelar ez hemen, ezan, danien. Ez bazaizu gustatzen pelikula, gorroto baldin badezu aldiazu. Asko harritu inaz, asko gustateiaz pelikula hau, soinu banda eta dana. Eta gainera, azkeneko ikusina behin oso egun berezi izan zen, gau berezi bat izan zen, eta horretik gelitzu nazapur bete nokeatute. Bai, guztiz asmatu duzu, Bueno, pues bai. Uste nun kontrako, aizinela, hain nola esango jotoni, gorroto betela pelikula hau, bale. Ba hori, bai, Interestelar bezalako pelikula baten bizitza gustatuko litzaidakela, bai, espazio horretan, espazioan eta denporan mugitzeko... Kontzeptu horretan. Bai, kontzeptu horretan mugitzeko aukera horretan, bai. Oain trukean gomendioak. Telesailak ikusten duzu,
ez dakiten nola jotzen dezun telesaietara, fidatzen zen ditxosozko algoritmoaz, edo ez dakit sareetan topatzen dituzun gomendioak, edo ze... Nitzako telesaiak eta pelikulak ikustien nahiko ritualdie, eta askotan koste egiten azte orduen ondo aukeratzea dutez. Enaz oso... Osa, ez zu denbora galtzen hor... Ez dut ez konsumiltzen holan, jente asko egiten da moduen. Asko guztetea jazte zinemara jutie. Telesaina baino gehiago nahi hau dut pelikula hon bat ikustia. Eta azkena, zirat esango dut. Ze iruditu zaizu? Uste nuen Oliver Laxe ez genuela aipatu behar, hemen? Bai, aipatu dugu, ez nola ez. Bueno, Oliver Laxe eta Sorgoiren arteko beef hori, ez dakit irakurri ezun. Bai. Karaoke batean eukizutela, bueno, berdin du, hoi beste bateak utziko. Ni oso Laxe zalienaz. Bai. Eta asko gustatu zitzaidan pelikula hori. Nagorik esan dugu moduen, pelikulakaz eta zineagaz, zerizekaz badekotoko olako hori. Kontu gehiago aukeratzeko orduen edo ikusteko orduen, baina musikarekin hori ez gertatzen, oso kontsumitzailean az musikana. Ze kurioso, nagore berdina esan dit, musikaren inguruan. Claro, hori entzuoten niri... Claro, aktorek igual musika asko erabiltzen dezute ere, ez? Zuen barne introspekzio ez dakit. Nitzako musika balsamo bada, nik asko disfrutatzen musika. Nik, igual ez da, egunien hiru ordu igual entzuten. 2 ordu, egunero. Bai. Bueno, orduan, Sirat gomendatzen diguzu. Bai, niri Sirat gomendatzen. Eta musika, bide batez, zerbait gomendagarria, edo ez dakit. Egun txarra daukazunen, hola pixka eta laitzeko erabiltzen duzun abesti bat, edo soinu banda bat, interestelarretena, eta honekin ja maitzen jugo, Azken aldiren elektronika entzuten dut. Bai? Osa, Sirateko rave hoietako, ez? Bai? Born Sleepy. Aixe adibidez, holako abestiek bai. Altzatu hostia bai, energize moten da bie. Mila esker, komendioagatik. Zuri. Eskerrik asko, Fariba Xijan Uriarte. Ja, zalantzan eukan eman dizudanean esku artean esaten daia, uste ez dutela asmatu. Eguneko egun. Poste naiz. Eskerrik asko, benetan. Eta, bueno, eskerrik asko gerturatu zareten guztioi, benetan, kriston plazerra izan da, zuekin guztiekin hemen egotea, Fariba, Nagore, Wow plataformaren bestaldean zaudeten guztioi ere, seguro dagoela norbait ere, eskerrik asko ikusi eta entzuteagatik. Eta, beti ez den moduan, klaketaren urrengo saio batean, elkar ikusiko gea. Eskerrik asko denoi, mila esker. Eskerrik asko, aizta. Eskerrik asko. ¿Qué pasa? Mila esker. Vale. Gelditu nahi azkenean.